CGT eta UNSA sindikatuek deiturik Baionako presondegiko zeindariek kartzelako sartzea blokeatu dute astezken honetan. Mobilizazioaren bidez, ER departamenduan presoak leku aldatzen zuen furgoneta batek pairatutako erasoa salatu dute. Hain zuzen, presondegiko bi zeindari hil eta hiru zauritu dituzte. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Baionako presondegitik agurtzen dugu, hementxe bertan zeindariek presondegian bizitzen den kaosa salatu baitute. Aktualitateari begirada bat botatzeaz gain baleta eta boditapa elkartzen duen ikusgarria zarituko zaigu Aitor Zabaleta lankidea. Ongi etorri Parraldearen Orenera. Bosteun euroko isuna gibelapenarekin Marieniako lurren defentsan, Buik etxe bizitza agentzian eginiko ekintzagatik auziperatutako Ostia kolektiboko lau militanteentzat. Halaber, denen artean 6.000 euro ordaintzera ere kondenatu dituzte kalteengatik. Baionako auzitegiak akusazioak eskatzen zuena baino zigor apalagoa jarri du, 24.000 eurotik gora eskatzen baitzuen agentziak eta pozik mintzatu da defentsaren abokatua. Borrokarekin jarraitzeko prest azaldu dira, eta maiatzaren 25ean mobilizazio berri baterako deia luzatu dute Marienia elgarrekin irabaz ezagun lelopean, laborantza lurren artifizializazioa gelditzea aldarrikatzeko. Konpentsazio araua urratzen zuelakoan ekintza egintu aldak Biarritzeko etxe batean. Bortizki erantzun die jabeak irainekin eta mehatxuekin eta poliziari deituta. Etxeak konpentsazio araua urratzeaz gain, jabetza horretan legez kanpo beste bigarren etxe bat alokatzen zuela deskubritu dute. Konpentsazioaren araua hemen ez dela respetatzen, baina beste gauza initz atxeman ditugu azkenean, iruzurri kontratu horiek, eta aldi berean elkarteko pertsona bat joan da ere Biarritzen jabe honek duen beste apartamendu bat etarat, eta han ere iruzurra da, erretretan den bikote batek mobilite delako kontratu bat du, jan nahi du urte bat baino gutiagokoa, eta joan behar dute udarako, beraz hor zinez jabe bat zer nahi egiten duena. Orain arte ikusi duten kasurik larrienetakoa Aldaren erranetan. Emeki, horrelako salaketekin iruzurrak apaltzen ari direla gaineratu dute eta bide horretan jarraituko dutela nabarmendu dute. Boditapa eta dantza, gorputz perkusioa eta baleta, Biarritzeko Garde Midiko oltzan ezkonduko dira biak datorren maiatzaren 2019an Kanboko San Michel Garikoitz kolegioko ikasleen eta balet malandanen eskutik. Elburua da dantza eta boditapa elkartzea, ikusgarri berezi bat emaiteko. Hor, ari gira errek pikatzen balearekin, guk ikusten dugu haien bertsoa, eta haiek ikusten dute gure moldaketa, eta elgarrekin ari gira asmatzen moldaketa berezi bat, dantza bai eta boditaparekin. Haiek naute deitu, asmatu zutelako ideia, eta bai berezia zen niretzat, bai zagatik ez, me bai, goazen, eginen dugu bai. Bilkurak egin ditugu elgarrekin, asmatzeko, antolatzeko, nun, nola, musika, nundik, noiztik sartzen dira aurrak, erritmoa emaiteko, dena hori antolatu dugu. 16-17 minutu zinez luzea da konzentrazioarekin aurrentzat zaila da, niretzat ere bai, begiratzen dute, ikusten da, adidirela, bizitzen momentua, magikoa da hori. Konzentrazioa eta nola ez baita ere plazera, esperientzia paregabea, Kolibri taldea osatzen duten kolegioko ikasleentzat. Biziki untsa, biziki polita zen. Polita da dantzariak ikustea eta polita da biziki egin dantzatzea eta magikoa zen eta denak elgarrekin izaitea. Piska bat magikoa da. Dantza biziki polita zen. Bai. Eta elgarrekin izaitea osi biziki ongi zen hori.
baina baita Mosaik ikuskizun zabalaren baitan azken kanta hori, Rabelen bolero ezaguna, ikasleekin partekatuko duten dantzarientzat ere. No tenemos costumbre de tener a tanta gente alrededor, hay que guardar la concentración para no confundirse. Ez gaude ohituta inguruan horren beste jende izatea eta konzentrazioari eutsi behar zaio ez nahasteko. Elkar ezagutza bat izan dugu eta sorpresa ederra izan da. Energia zoragarri bat sortzen da eta ikuskizun ederra izango da holtzan artista asko eta indar berezi batekin. Un espectáculo con un montón de gente con una energía impresionante en el escenario y que no se puede ver todos los días algo así. Lehen esperientzia elkarrekin, baina agian ez azkena, artea eta sorkuntza partekatzen eta zabaltzen jarraitzeko. Ikusentzuleok, irudi eder hauekin gure gaurko agurra. Izan ongi, eta bihar arte!